Urtetako jaiak amaitu dira. Atzo ospatu zuten Sebastian Deunaren azken eguna. 10:00 hasita meza egon zen. Ondoren, txinpirin abez batza eta moiarri dantza taldea beraien lanak eginda, 11:00 ederra egin zuten. 12:30 hasi zen idiproba. Izeta Olidenen aurka. Idilak 1.900 kiloko harria mugitu behar zuten. 150 kiloko karga gehituta. 20 minututan Olidenek 59 plaza egin zituen, eta Izetak 61 plaza lortu zituen. Ondoren, programa osoa ikusteko aukera izango duzue, eta Gotzoni egindako elkarrizketaz disfrutatzeko aukera izango duzue.